Naturalizazioa suntxipen handiko arma bat da mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatxu hizkuntza hegemoniko bateko hiztun ezten guztiarentzat. Eta hasten bagara pentsatzen zenbat diren mendebaldeko gizon zuri hetero arrakastatxu eta hizkuntza hegemonikoen jabe direnak, ba oso jende gutxirekin geratzen gara. Naturalizazioen aurrean feminismoak ze planteatzen du? Ba, planteatzen ditu hiru estadio, ez? Teorian eta praktikan, ez? Hiru maila edo esango genuke, ez? Ta guri ere uste dut balio digula euskaltzale bezala, uste dut zaizkigula arrotzak, ez da ere. Jabetzea, almentzea eta boteretzea. Gure jarrera eta praktika guztiak politikoak dira. Hori da esaten diguna feminismoak, politikoak dira. Eraikiak, guk eraikitzen ditugu, ez? Hori uste dut gaur egungo gazte belaunaldi bati, guri ere bai, neurri batean oso interesgarri egiten zaigula, ez da? Nola baite, egin zaitez zuk nahi duzun euskaldun hori, bai? Euskarak egin zaitzake zu izatera iritsi nahi duzun hori, bai? Bide bat ote den horretarako. Adintarte guztietan, adinekoak ezik, baina beste adintarte guztietan eta lurralde guztietan, kalean emakumeak gehiago egiten dute euskeraz gizonezkoek baino. 2017 eta 2018 ikasturteko matrikulazio datuei erreparatzen baldin badiegu adibidez, guztira 33.000 matrikula baino gehiago izan ziren, 34.000 matrikula, eta emakumezkoenak izan ziren 22.000 baino gehiago, alegia matrikulatutakoen 166 ia emakumezkoak ziren. Hiru arrazoi behintzat, ba, identifikatzen ditugu genero analisi bat eginez, ez da? Alde batetik ikusten duguna da, seme alaben zaintza antolatuta dagoen moduan eta oro har zaintzaren feminizazioak badaukala karga bat, zaintzarekin lotuta dagoenak, hor laneko eskakizun horrek, esparruietan dagoen laneko hizkuntza eskakizunak nolabait badaukala funtzio garrantzitsu bat, eta gero iruditzen zaigu naiz eta nolabait izan daiteken faktore txikiagoa edo pisu txikiagoa duen aspektua, ba nolabait ikasteko grina, oro har bat trebakuntzarekin, norbere burua, norbere gaitasunak garatzearekin eta kulturarekin lotutako jardueretan, batez ere jarduera antolatuetan, emakumeek daukaten partaidetza handiagoa. Eta aurrerantzen zer? Habe, mugimendu feminista segidezan euskeran aldeko sujetu izaten zein erronka ditu. Eta azpimarratzen dienak die alde batetik hartu behula tarte bat, pixkoat ez teorizatzeko, oza, praktikan itxenaigan esperimentazionek eukidezan base bat adostue. Bai, mugimenduko kide guztien artean adostue, itzein eta eztabaidatue. Hori ikusten da erronka nagusi bezala. Ez gara zapaldu bakarrak eta ez gara zapalduak bakarrik, bai? Hau da, konturatu gara bestea sujeto politiko bezala aitortzeko aurretik ezagutu behar zaitut, bai? Hau da, zu sujeto politiko bezala aitortzeko aurretik ezagutu behar zaitut. Eta honez gain, topaketak ahalbidete dute zapaldu eta zapaitzaren esperientzia komplejuago bihurtzera, no? Eta jakitetik, segu badakigu, no? Privilegiatuak garela. Baina beste gauza bat da korpustea, no? Alde batetik badirudi euskaldun emakumeak ezin dugula, no? Aldi berean zapaltzeak eta zapalduak izan. Hau da, zapaltzalei posizio bat okupatzea beste egoeratan zapalduak garela ukatu edo ezabatuko balu bezala. Baina mundu martza espazioak euskaldun feministoei aukera eman digu ditugun privilegioak sentitzeko eta gorputzeko. Iruditzen zaigu kasualitatea dela forma femeninoa galtzea eta maskulinoa orokortzea, hori izango da kasualitatea, irudikatu dezakegu alderantziz gertatu daitekela, forma maskulinoa galtzea eta femeninoa denuntzat erabiltzea, hori gertatu daiteke, hori ez da gertatu inoiz.
maskulinoa ulertu aldugu orokor moduan, femeninoa ez dugu ulertzen inoiz orokor moduan.